bereziki telebistaren aurrean pasatzen dugun tarte ederra. Eta familia artekoa dela. Hori esaten dut gaur egun oso telebistari begira egon naizelako. Telefono barik? Telefono izorratu? Oi? Dezin bizi. Eta telebista, pantalla bat bestearekin... Zertan bihurtu ganan, bai. Ja. Daurtzen hau, telefono barik. Ordezkatu duzu pantalla bat bestearekin. Hor, bada kanpaina bat, Gazteen eta bideratuta izena du Altxa Burua. Ba, Altxa Burua. Eta aldarrikatzen du... Altxa Burua, tegin jolas, milu zerekin, datozela gure lehiakidean. Burua altxata. Gregorio eta Santi, Mikel eta Amaia. Izaro eta Mikel. Orduen, Gregorio, Santi, gaur ezin dizuet WhatsApp bidez erantzunak bialdu. Gaur, asmatu egin beharko duzu, Hori gertatzen ari da? Bai. Bai, horretik eman dugu botea. Bai, pentsa hau, feika da. Bai, pentsa hau sinisten dela eta. Hau merituz egindako lana da, Gregorio eta Santi, orain arteko ibilbidea 7. saioa miluzen. 2.225 euro eskuratuta. Ez dira txarrak? Ondo. Eta esan da didate, txoritxu batek esan dit, hobeto esan da, gaur etorri aurretik ibili zaretela frontoian eta entrenatzen. Pilotan. Zerbia botatzen. Eskuzka. Bai, botateko nervio guztiak. Gregorio, ze modu, ze intentzioarekin gatoz gaur? Ba, ber, 7. ja, finalera iritsi, bote eman, eta etxea jun, lasai. Bote eman, pakea eman. Gaur eman. Gaur eman da. Eta Santi, zer sentitzen da Euskal Herriko bikote maitatuena izan da? Momentu honetan, ni luzeri esker neuri izaten diate Gregor, eta Santi zer, geratzen Santi zer? Bai, queridísimos gala bezala, maitatuak, eta etorko sari bila. Bueno, egin izan da, hemen, Bikote maitatuenekin saio berezi. Hori azkenatarako eta utzeko. Ez dira auta itxarrak hauek, erne? Bikote ongi etorri. Mi esker. Mikel eta Amaia 3. gurean, Gabon. Gabon. Ari gara. Ari gea. Eta, bueno, ezaerak dio 3. lortzen direla, hainbat gauza, ez da? Akaso gaur, sokatiran aurrera egitea? Bai, mesedez. Sokatira estuak barkatu eskaintzen ari zarete. Gure aldera etortzen dian. Estuasun hortan, etxera. Bueno, etxera, ez. Egon gelara, berriz ere miluzera etortzeko. Hori. Asmoa bada, ez da? Final bat jokatu zikiera. Finaltxu bat, bai. Nahi dugu. Zestakit, diruarekin baduzu proiekturik edo? Bueno, bidaitxon bat... Nora, Mikel? Leku askota, baina... Etxeko txikiak ere bai. Baina, etxeko txikiakin, ez dakit, Atlantikoa gurutzatu, eta... Behin joan da? Behin joan da. Amaiak zer egingo luke? Nik daukadanean pentsatuko dut. Bai, Ja, ez duzu baldintzatu nahi. Gainontzean, piskatera pasatik aldera, Mikel Zauzarra, zehazki... Azken portukoa. Azken portukoa, kontuz, Baita gauza bera, Ez da. Trenbidia mestan lekua. Nortasun handiko auzoa, festa oso onak, azken portuak. Abuztuan? Bai. Gonbidatu ninduten abuztuan, 10, 11, 12? Hoi da. Gonbidatuten auzuteko. Datozen erago. Claro. Kontzertu oso ona gainera, eta... Bai. Amaia, zu izalen ere gustora? Bai, gustora. Ongi hartu Goierrin gustora, bai, egia esan bai. Baina zer daukazu, oso harreman txarra orain Andoainekin, edo? Ez. Ez, Andoainen ere... Ondo. Maitatua sentiten nahi, diplomazia nagusi. Bai. Eutxi barri bikote, animo, zorte hon. Eskerrik asko. Izan eta Mikel ze moduz? Ondo. Amen. Amen, iritsi gara. Ona iristeko bideak gogorra izan dala ere Izaro juerga bat. Partien. Bai, eta Mikel parranda baten esan du, bai, guazen miluzera. Hoi da. Bai. Garatu mesedez, nola? Antzokian. Bilboko kafe antzokian. Bai. Hoi da. Da joan beharko inateke gu ba, miluzera hain trebiek izen da. Bai, eguen batian, derrepende etorri zan ekai, lenguaz tiembe etorri zana. Da, esan osko, bai, miluzera juna, ez da ize. Da, esan du, bueno... Da hor goizeko irurak antzokixan, bagube. Ekain joan badago ere, bai. De hecho, berak jemaiai emosotzan bialtziai. Benetan, Bai, berak Esa momentu benietze ginen. Ja, dena momentuan kudeatu. Momentuan geni gertatzen dela. Mikel, klasek ideak. Bai, hola ezatu ginen. Soziologia. Soziologia ikasten, amaitzen ja? Bai. Ondo, azken urtean, soziologiako azken urtean, izarozun nondik zatoz? Ni ermutik. Eta, Mikel? Ni Arruizara. Puntetik punte, alkar batuta miluzan batuko gara. Punta-puntako bikotea. Bai, eta bestak beste, bueno, besan duguna, nok ekarri daun hor? Elkarrik etorga. Bale, bai dinot, Izarok Mikel arrastatu edo alderantziz, etortzeko? Antzokixia. Uste dut ez direlako goratu ere. Osko. Antzokian goizeko iruretan, auskaloa. Mikel ala ere, gustatu zaigu, hemen dirua irabazi bidaiak egin, soziologoak dirua beharko luke psikologora joateko. Esaterako, ondo. Adibidez. Bai, ez da? Bai. Badago, Erne, animo, zorteo mikote, gaur, nahi duzun erago, dirua, jogoan. Zakuan zehazki,
€105.000. 500 eta 75 euro. Eta... Bai, pentsatzen abil, diruari zeuketan euk merezi dule. Hone guztiak jasatearren. Ni Baina, ados. bueno, zua doz? Zuek? Ez. Ez. Zuek ez. Ados, publikoak zer dio? Ez errez, lehioa, haupa zuek! Jose Miguel Balandiaren institutua. Ondo, Amaiak arrazoi, ez, ausartak gu gara, gu etorri gara, eta gu hasiko gara lehian. Haupa zuek, sorte ondan hori, Arrastoz, arrasto. Lehenengo proba, eta lehenengo paneleko lehenengo arrastoa, Gregori eta Santi, launaka hobeto beti. Partxisa. Adibidez. Musa. Izaro eta Mikel. Zerbait? Bai? Launakoa. Bota zerbait beti. Intsektuak omen ziren. Insektuak omen ziren. Joku bata. Bai? Mr. Potato. Mr. Potato. Bai? Lokotx bilketa. Zerbait. Paso ez den edo zer. Erlea. Adibidez? Liverpool izan zen, The haien Beatles. jaioterria. Ez da posible! Bai! Lauro goi puntu! Gregorio eta Santi! Beatles! Zaleak? Bai. Bai, danok, ez da? Bai, norrez. Mikel Amaia, bigarren taulan lehenengo arrastoa. Zeuk estrainatu. Kosta gustuko duen hoietakoa da. Arraina. Turista. Do? Bai? Medusa. Mamoka. Itzal egingo dizu ziur. Sombrilla edo... Bai. Ondo! Izaro eta Mikel. Ez geratu itzalean, Hirugarren taula, lehenengo arrastoa. Sorpresaz agertzen dira asko. Bai? Lagunak. Lagunak afantzakean hiruretan. Familiakoak. Granuak. Niri bai. Bat hemen, Erreakzioak sortzen trebea da oso. Opariak. Aupa! Oso ondo. Eta erreakzioa markagailuan nabarmen. Lauro eta puntu. Oso ondo. Edertu hasi gara. Gregorio Xanti. Zigara puntua bilduta. Bai, ondo. Ez da zera makala, segi horretan imintzioka, leku hartu. Mikel eta Maia bestaldean. Segi, markagailuak elikatzen. Denbora. Pentsatu. Janari bat, Potea naranja, ireki. zumo naranja, Bai. Laranja naranja zukua, Bai. planetak, izarrak, odeia, Konstelazioak. Oso ondo. erizaina eta Odola txertoa ateratzen. odola atera, odole maila eta... Bai. Oso ondo. Eta erreala izan da, Gregorio, interpretazioa? Horratzekin eta harreman txarra dukagu edo... Ez, bueno, normal ez da beratzen por si acaso. Ja. Bai, gustatu Erizainak ere. eta erizaina tauz. Batzuk ez da igarten. Bai. Bueno. Eta beste batzuk, bai. Besoaren arabera be bai. Baita ere. Nik zanon atakote, zori bai. Baina bueno. Exanti zukua ondo eginda, Kosta ditzaigun aurrekoan ikastea, baina... 60 puntu, haupazuek. Ondo ari gara ba, Mikel Amaia, zuen txanda orain, Izaro eta Mikel bestaldean. Soziologoek, bota... Edo zer gauza botatzen. Bota. Pentsatu. Eta hasi, lemizikoa. Arbola. Zagarra. Zagarra, bai. Adan eta Eba. Ez. Zagarra. Jatekoa. Zer? Zer da? Konpota. Ondo! Oso ondo. Kuadroa. Telebista. Markoa. Sukaldatzeko, mampara. Labea. Frigorifikoa. Oso ondo, gozkailua, bai.
Michael Mimoa, Jackson. ez Michael Michael Jackson. Jackson. Michael Jackson. Eta dantzaria. Ez. Zombia. Bat da Michael Jackson. Eta Vale. bestea da? Beste bat. Nor da? Ez da dit. Araikoa. Amaia Mikel egin. Elvis. Errege... Kotu zagoa, Beia. Michael Jackson bai. A ber, Ja. erregea. Ez da erregea da. Michael Jackson erregetan. Erregina. Bai. Erregea. Erregetan. Hartu lekua mesedez. Poparen errege eta erregina, oso ondo. Bai. Oso ondo zebilen, Mikel, Michael Madonna. Jackson eta Madonna. Ai. Bestea. Bai. Ai, Goltierren titizek be bai. Indet, baino. Bai gaiz hau, Amaia. Bai, baino. Ondo. Baino, bueno. Bueno, Izaro, True Blue, baby, I love you. Konpota? Alde? Edo kontra? Zuen zaite, Niri ez? Niri- Amenaz bai eta ez. Aitxak etxeba, baina... Eta zarrentzako da, eta orduan izarra nahizu. Konpota, mesedez. Ekarri konpota, 40 puntu. Venga, berroina. Ondo. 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 Egia da, biztara, konpotak badituela elementu batzuk. Bai, gauza aldeta kontra da, nana. Nahiko, bai, Patata horrekatuta. tortilla tipula, ez, Hori bai, da, ez, hori da. gabiltz, bai ez, danatan. Batek lana egiten du. Izaro, Mikel, hartu lekua, mesedez. Gregorio eta Xati bestaldean. Eta lana denok orain, Demora. Ui. Ikusi? Eta banatu... Pentsatu ondo. Kotxea, gidatu, aparkatu, Kotxe elektrikoa. Ondo. Lo egin. oia, Oia, zehazka. Ez. Oia egin, mantela. Oia egin, bai. Oia egin, abeira. aingeru bat, deabroa, Ez. Erregina eta erregea eta printzesa. Eta bere alaba. Ez, Eta erregea infanta. Ez. Erregea eta erregina, Bai, esan. Erregea eta... Gregorio, erregea eta menina. Princesa ez. erregina, erregea eta erregina. Printzesa, infanta. Ez, printzea. Erregea eta Printzea, printzea. Kontuzten bat. Ez dut alarri ginen. Ez dakit beste eztabaida bat sortuko den hemen. Oea egin. A ber, gero osasun arazo, osasun mental parkatu. Arazoetako zule. Hori da oie inbarik dagoelako. Bai? Claro, Horrekin konponduta. oie egin da eta ordenarekin benetan dinotzuti, Nik egiten dut tarteka. Egin behar da. Egunero, zuek egunero? Azten behin. Hori ba. Ez, aztien behin izara garbitzu. Bai, hori bai, baino total. Ez. Pedreioia olain. Hori, ondo Xanti. Da bururako, benetan egin kasu. Dana ondo jarritxe laguntzen du. Vale, ez da baida barik? Batere. Vale, badanak, 60 puntu. Bai, Egiten dut, oea egiten dut, baina ez egunero ez. ez, ganera ez Zu, da barkatu, egunero. Da, altza eta egin. Bai, goizeko Altza- 6etan nago ni, Altza, Iazki. airatu 5 minutut egin. Bai. Holanda. Eta lanera zazpiak eta laurden, irratia zita, ja. Ez, bai ez da natorren bueltan. Irratiagatik ez dute egiten, noe. Ai, Argi gera da, eroglifak. ja. Gregorio Xanti. Gregori eta Santi. Hau beldurtuta orain. Egon hor sartzen da hor artean, Bai, ni, bai, Bai. bermieterra nahi. Hori da, Zeingotzago, hori da, zeingotzago. hori da. Gregorio Santi lehenengo eroglifikoa, denpora. Nire laguna da, Jakituna. Jakituna. jakituna, osando? Jackie Chan, etortzeko dugu zebilen, Bai. Bruce Lee guztiei Bai. Jackie Chan Bai. deitzen diotelako, bueno, bai, Jackie Chan, eta Jackie eta tuna, atuna, akenduta tuna, Ondo. oso txuna geratu zaigu, Txuna. baina Jackie txuna, ondo. Jackie Chanen pelikulak eta... Bai, Bai, divertigarria. Bai. Siestarako eta ondo. Bai. Harin. bai, lo arte batzu ez dizupen amaten. Zer galdu ote dut. Hore da, belarrondoko eta... Bigarrena, denpora. Minduta daukat, Kara, ia, zer ikusta behien. tipula. Tipula. Vale, egin erai. Karatila. Ez, hasi egingo gara. Belarriak. Kati, Vale, joak, kati, Katiluak. ez, eta Katila. hasiraku, Katila? Esku. eskuak. Artikulazioa. Hor, hemen, hor, Hor, katila. hor katila. Vale. Katila, aterata, hor katila Bai, bai. ateratzen genuen. Bueno, laguntza aldera ez dakit zestailego izan bada, baina hor katila. Baina katila horregon da, gero artikulazioa ere hortze. Berroita gar puntu. Eta tipula non zakatzen. Mikel, Amaia, eroglifikoak prest zuentzat be bai, eta lehenengoa denpora. Medikuak eman dit, Bot. Bot. bai, bot,
Botika. Bikain. Erromatar zenbaki haude hori bost, erromatarrez. Esaten dute bot, goiko aldien, ika, izketan behien, botika, bikain. Beste eztabaida bat, botika bai edo ez? Itanoa, Zu seguru ez itanoa zuzten, ez? Ez botika. Botika bai. Botika bai? Zuzte duzua. Bueno. Batzuk gogorrak zari, Ni ez. Batzuk bai, ni ez. Mikel Amaia. Itanoa bai, noski? Bigarrena, denpora. Zer da hori? Ia, za ikusten du? Ama ez. Moda? Ama Bale, ez. Ma. Bale, Ma. Se nota do. Doman, doma. Mado. Mado. Doma. Ez? Mado. Ez? Mando. Mandoa. Bai. Man, doa. Vale. Ma. Silabaka, harik ez, ma bai. Eta man, doa. Ikusten dugu? Mandoa. Donota, osan dago. Mandoa geldik, Jarraitu Miluza ikusten. Egun puntu, Mikel Amaia. Osan dago. Zareta, Mikel, hieroglifiko batzu bai, ez da? Bai. Naizie. Egin beharko. Bai. Lehenengoa, denpora. Umeark ez du jaso. Abera irakurtzen. Zigorrik. Osan da? Osan da? Irakurtzen azten gara, zeta eta igo, zigo, Ricky, ibarik, zigorrik. Zigorrik. Osan da? Ricky. Un pasito palante. Maria. Ni oso zali nintzen, Zuek momentu ere, baten. Nire bizitzako momentu Guantzokixan, baten. bai. Antzokia jartze dutera hartu Antzokiena, dela ere, hori da. dantza. Izan eta Mikel, bigarrena denpora. Jonen aita da. A ber, Eta akerra... a ber, akerra ez. Ja, ez. Ezea. Azingo gara, venga. Bale, ez zeberezitasun. Ei. Bale? Ei. I. Aitardia. Formula hori egiten dugu. Iz eginda. Iz, eta aria, eiztaria. Aistaria. Inozen eman ingo, Ez. Amore eman da erabat. Bueno, lehenbizikoa sartu da, 50 puntu. Zote ondo. Aste nagusietan oroar, lanean askotan ikusi zaitugu, ilaski. Bai. Piroteknia zalea, beraz. Babanai. Aditua ere, bai. Babanai. Seguruenik. Ba, Erne. Oso zale. Bai, ez da? Zu artifizial hon batzuk? Bai. Bueno, Zubakizuia puntuak ere ematen, agusazen arrorekin, noski. Tesia eginda erabat. Ugaon, hasi dira alako piroteknia ikuskizun bat antolatzen. Ba, oso ondo. Eta segurtasuna bermatzeko jarraibide batzuk ere argitaratu dituzte. Ja argibideen izenburua, Erne, pertsonentzako aholkuak ikuskizuna jarraitzen dutenak. Hori da izenburua. Vale. Eta gero, momentu batean dio, edozein arrazoirengatik arropa pizten bazaizu, etzan lurrera eta egin otoitz sugarrak itzaltzeko. Gazeleraz berriz, tirese al suelo y ruede para apagar las llamas. Alegia, Ugaon, zutea bizuko balitz, erdaldunak, bueltaka eta euskaldunak, mesedez, otoi, jainko arren, bidali euri pizka bat eta itzali hau. Sekulakoa, Ugaon eta Goizargi aierdik bidali dugu. Goizargi, Bilater! Guau! Sekulakoa. Guau! Jendea erreguka, ez da? Guau! Erreguka orain, Leioako lagunei. Abestu dugu bizar? Bai, esan du egia da. Eurek lagundute, bai, ezuek be, Bai. Bai? Nahi duzuenean? Miluzeko esku, atxeden hartu ezazu, esku honetan dago zure ondare. Ondo, Bikote! Falta izan da, esku honetan da... Zera pizka bat. Ja, perfekzioa da bidean, koruko abertzak. Ari bizarete, abez batzaren batean edo? Ez. Berezkoa da. Berezkoa da. Hala etorri gara etxetik. Urrengo programan Mikel Amaia. Bai, horrela da, Erne mundu guztia, beraz. Lehenbiziko eskua, Gregori Xanti. Txiste bat, aizu. Ondo. Ondo. Zein herrialdetako bandera dau? Serbia, Sri Lanka, Nicaragua edo Errumania? Sri Lanka. Ja, Sri esan da errazagoa da. Eta erre zaila da, Sri Lanka. Esrek. Gregori Xanti. Away from you, you don't know just how sad it makes me. Kiss me pretty and then, ow, do it over again. Zemata diz esan du, hau! Ez, broma. Ze urtetan sortu zuten lehen film soinuduna.
1913an, 27an, 48an, 78an. Bai, uste amairuan zantzala, ez? Vale, bai. Bai, bueno. Amairuan, bai. Amairuan. Ba ez. 27an. Bai! Gerutxo hau, bale? Eta sekulako iraultza. Oso ona izan alzaralako mimika egiten, da gero Jackie Chanek ez dago pelikularik. Hori behar da. Zer kendu dugu? Argazkitik. Bandera, pertsonak, harria edo arranoa. Ugea, za? Bai, pertsonek, Arranoa. arranoa. Arria. Pertsonak. Bai. Izan ziteken edo zer. Edo zer, regazkin bat. Bai. Entzun! Konzepzio ridikulu antipolitiko hau eta jo naute, baina ez naute. Nola jarraitzen du Unidad Alabesaren jo naute kantak. Kikildu, suntxitu, menperatu, atxilotu. Ez naute? Atxilotu, ezin desatezu. Menperatu edo. Menperatu? Vale, menperatu. Eta jo naute, baina ez naute menperatu. Beste hartola, mendera ezina delako, noski. Aurrera. Zein urtetan eraiki zen San Mames berria? 2007an, 13an, 17an edo 20an. Bai, pandemia baino lehen zan, bai. 17an. Ondo? Amairuan. Pero urtiek berez. Bertan egon gara? Bai, ez da? Daina ze urte zan. Amairu, ondo. Aurrera ingo dugu. Queen taldearen zein kanta hasten da honela. Killer Queen, We Will Rock You. Another One Bites the Dust. Edo Friends Will Be Friends. Another one bites the dust. Another one. Tan. Another one bites the dust. Aurrera ba. Zein fruitu ematen du zuhaitz honek? Melokotoia, laranja, mandarina edo okarana. Melokotoia. Melokotoia. Oso ondo. Belauntzan asko ikusiak. Bai. Melokotoia galegia. Melantzan denetatik. Melokotoia asko, bai. Meloire matere bai. Probatu nahi duzu edo? Txon, ez ja... Bai, hasi gara, melokotoia egin eta? Aurrera. Nola esaten da koldarra basaburuan? Lutruna, putruna, zutruna edo kutruna? Zutruna. Kutruna. Kutruna. Putruna. Pez. Pegin. Oso ondo. Zeta batzuk, askatzeko aukera ere bai. Txiste bat. Bikote? Izarra Mikel? Ez, aurrera ba. Pare bat galdera, geratzen zaizkigu. Arabako zein herriburu da hau? Murgia, Arespalditza, Kanpezu edo Izarra? Pues, Izarra ez... Kanpezu? Murgia ez. Bueno, Kanpezu. Kanpezu? Bai, bai. Kanpezu. Izarra. Oso ondo. Eta? Askatu behar da esaldia, baina txistea kontatzeko jarreraz, eh? Errege batek puzkarra botatzen badu, lan noblea da. Akats txiki bat hau. Grazia gehiago du beste modu batera. Baki zerran. Bai. Ai, Gregorio! Zein herrialdetakoa da pasaporte hau? Azken galdera, adidanok. Panama, Portugal, Peru, Kolombia. Portugal. Oso ondo.
Bai. ¿Saben aquel que diu? Errege batek puskarra botatzen badu gas noblea da. Txiste ona! Ondo! Txiste kontalari jarregaz, Ondo? Hibrido bat izan da. Zondo, komo dina. Mikel Amaia. Bigarren eskua. Lan noblea zuena ere, Ai. Norbaitek argituko dit. Zein da Lady Gagaren kantaren izena? Million reasons, one reason, 100 reasons, lots of reasons. One reason. Errotea. Million reasons. Oso ondo. Gaga fana zara izaro? Gaga fan? Bueno, pelikula ikusi txauket. Orduen justo. Mikel eta Amaia. Nafarroko zein udalerritan dago Argazkiko zubia? Tafallan, Burlatan, Garesen, Zizur Nagusian. Tafallan. Ez da zuzena. Gares. Handi jaue, Garesekue. Burlatan. Burlatan. Bale, Do. Ene. entzun hau, Mikel Amaia. Zetalde izan da? Zetalde gabesten du hile bebizi, kanta hau. Horria band, herria band, arria band, irria band. Herria. Bant. Errotea. Bizarra, Mikel? Horria ban. Beste errote bat. Urria. Arria izangoa. Arria, gueto ez. Herria da parrez eta du ematen. Arria bant. Ja, humore gilea ditu azaren Gregorio, noski. Eletra. Mikel eta Amaia. Nola du izena urdiauzi honek? Xorroxin, putzu beltz, kaku eta goiuri. Goiuri. Oso ondo. Ka. Askatzeko aukera asmatzen duzuen bakoitzien. Animaliekin lotutako zalantza bitxi bat eskutatu dugu. Nola du izena Eugeni Alzibarren elkarrizketen kanalak? Eugeniren gunea, Eugeniren lagunak, Eugeniren txokoa, Eugeniren galderak. Lagunak. Berro batea. Txokoa. Hala. Seguru miluze ikusten dagoela, Bai. ez dagoela konkaltzen mapes, Bona, orduan Eugeniri musu handi bat. Txokoan ere izan gara eta bera gonbidatuta. Eugeni. Askatzeko aukera, Izaro eta Mikel. Ba, Mikel Amaia aurrera goaz. Amerikako estatu batuetako ze hiri da hau? Filadelfia, San Francisco, San Diego, Chicago. Chicago. Errobatea. San Diego. San Diego, ez. Orain bai, Gregorio errebotea. Santi. Bai. Filadelfia. Ba, bai, Ali McBeal ikusten nuen nik eta torre hori agertzen da. Zenba bizitza dokezun egiazki? Ali McBeal ez ikusuzuk? Ez zitzaiten asko gustatzen. Ba, zora harria, Amaia bai ez da. Biri Filadelfia gazatartan, dena dela. Gregorio. Bai. Arrainek egarria izan dezaketen jakin nahi dut. Zer da? Bigarren komodeina. Eta badute? Izan dezakete egarririk, arrainek? Ba, jakin nahi dut. Horretik Hori nahi ba? dut. Eta, zuzendaritzak zer dio? Baietz, antza bueno. bai. Jakimina asetuta. Bai. Izaro Mikel, egarria, komoin egarria zuek. Bazen, zuen eskuaren bila. Pertsona askoren errealitatea, hause. Zeintzuk dira Xan komikiaren egileak? Aire aizpak, Arestegi aizpak, Xendarineko aizpak edo Alberdi aizpak? Alberdi aizpak. Xendarineko aizpak. Bai. Xendarineko aizpak. Xan eta... Horretik bai. Arestegi aizpak.
Hori bai. Azteko batzuk. Eta entzun. Eraiki dituzte etxeak aizean eskulandu nomade. Zuk egindako abestia, Izaro? Zaharari kantari. Diskoan, zein da Izaroren kantua? Aizea, barea, area, marea. Area. Areazko erreinura. Ondo? Nola esaten diote gurpilari, ultzaman, karraldea, ferroa, borroa edo zirrildea. Bai, zu ezarete, bai? Zirrildea. Ondo? I batzuk? Eta entzun hau ere. Naiz gazte naizen, azkenetan da, nere bizitza laburra. Nor, entzun dugu, 83ko bertsolari txapelketan nagusian. Xabier Euskitze, Sebastian Lizaso, Jokin Sorozabal edo Unai Iturriaga. Unai Iturriaga. Euskitze zara ez da, bai. Euskitze? Euskitze? Bai. Igual. Hau txaberdiz. Auskera garbiz. Izaro Mikel. Zein urtetan inauguratu zen Baionako Euskal Museoa? 1882an, 1908an, 1924an edo 57an? Baleku ederrien eta oso gomendagarria. Aukera bat? 57. Mila zortzi lau eta mabin. Venga. 1882. 1984. Oso ondo. A batzuk? Pertsona askoren errealitatea bestentzat nekagarria izan daiteke. Horrela ingo dugu. Nork gorpuztu du Cristobal Valentziagaren telesailean protagonista bera? Antonio de la Torrek, Alberto San Juanek, Josan Bengoetxeak edo Iñaki Beraetxek. Alberto San Juan. Asmatu, dotore, Tipu, Guapísimo da, Tipu, Daktore hona eta... Alberto! Ikusten ari bazara. Alberto, ikusten mazabiltz, miluz, Eta euskaraz oso ongi aritua. Valentziagak amagaz euskaraz itzen daulako, oso ondo. Izaro eta Mikel? Askatu nahi duzu edo? Ez. Eta buruti pasa ere. Zein pelikularen soinu banda dau? Bueno, Lilo eta Stitch, Mulan, Tarzan, Leo y Erregea. Lilo eta Stitch. Bai. Bai, edan antzat oso egokia. Kutsu Hawaii hori ez da. Horrendik ere ez? Aukera badago, Aurrera ingo dugu. Bai. Zein da argazkiko mendia? Anboto, Xoxote, Udalatx edo Gorbeia? Uide bai. Ez daki. Beldurri gabe, erantzun bat. Udalatx. Ba, bai. Hene? Eta? Ez duzu probatu ere ingo? Komodina horrela lortu daiteke, aurrera ingo du. Txingak eramateko saioetan, zenbat metro izan behar ditu plazak normalean? 8, 12, 18 edo 28? Supersale nahi? Txinga... Bai, ikusteko? Ah. Egiteko ez, eruteko ez, bai, Bai? 18. 28. Txingatan onak zuek? Bai. Bai, Bira. Aldakizu. Eta? Askatzeko aukera zuek, orain? Aztaldiko partez? Hirugarren komodina? Ez? Izaro Mikel, zuen gana ba? Eta azken erronda dau, azken galdera? Alarma, azken galdera. Noren obra da impresioa eguzkia sortzen? Munch, Van Gogh, Monet edo Velázquez?
Izaro eta Mikel. Mikel? Banjo. Banjo. Mone. Hala da ba, eta? Bai. Ze, hirugarren komoina, Gregorio? Aber egia da. Ozen hitz egiten dut belarrietan mukiak ditudalako. Txiste bata? Hirugarren komoina! Markailua! Iepa, hiru komoinak eurentzat eta 450 puntu Gregoriak eta Santi. 400, Mikel Amaia, 450, Izaro eta Mikel. Zein da zuzena? Gregorio eta Santi, lehenengo errondan jakin nahi duguna izango da, Gipuzkoako Debagoienako udalerriak dira. Goiena. Arrasate, Bergara, Elgoibar, Aretxabaleta, Eskoriatza, Antzuola, Arizkun, Elgeta, Leintz Gatzaga, Atxondo Oñati. Arrasate, be? Bai. Arrasate. Populatu dena, hau. Bergara. Atxabalta. Oñati. Apa, Oñati. Mikel Amaia. Elgoibar. Debabarrenan dago. Izaro eta Mikel. Ezkoitza. Eskalkian ondo, Gregorio eta Santi. Leintz Gatzaga. Arabako mugan. Antzuola. Eta? Komodina, bai. Hiru dituz eta? Bai, gastatu behar. Oso ondo, Elgeta, 150 puntu. Bigarren erronda, Mikel Amaia zebukasi erantzuten. Esmatzieko meni, aktoreak dira. Ainhoa Larrañaga, Ainhoa Ierbe, Ainhoa Azpitarte, Ainhoa Etxeberria, Ainhoa Urien, Ainhoa Artetxe, Ainhoa Jauregi, Ainhoa Tirapu, Ainhoa Garai, Ainhoa Atxutegi, Ainhoa Alberdi. Ainhoa Aierbe. Leonor, beste? Izaro eta Mikel. Ainhoa Jauregi. Goen kalden ere bile hau. Gregorio eta Santi. Ainhoa Alberdi. Antzerkian aritua bereziki. Mikel eta Amaia. Ainhoa Etxeberria. Etxeba. Ondarrutarra. Izaro eta Mikel. Ainhoa Tirapu. Futbolean, Atezaina da. Bai. Gregorio eta Santi. Ainhoa Azpitarte. Irabazi arten, ikusi dugu. Mikel eta Amaia. Ainhoa Artetxe. Bilbotarra. Gregorio Santi Bitabi. Ainhoa Garai. Arrasatearra. Azken zuzena Mikel Amaia ez daukagu komodinik beraz arriskatu. Ondo pentsatu. Ainhoa Larrañaga. Esmatu beharko genuke. Bai, horixe, Ondarrutarra puntu. Mikel eta Amaia. Eta hirugarren errondan, Izaro eta Mikel abestiak dira. Euk Siberua, Gernikan, Donostia, Pasaiako herritik, Bilbo, Baionatik Bilbora, Gasteizeiz, Iruña Bulls, Brinkola, Balbemendi, Hernani 15/4. Eup Siberua. Irritx eta porrotxena. Bai, gato notizia, ber. Pasaiako herritik. Zezen bat izan dala. Mikel Amaia. Bilbo. Izaro Mikel. Baionatik Bilbora. Baionatik Bilbora. Gregorio eta Santi komodinak dituzue. Ez dakizu bat, seguro. Ba, komodin bat. Trukean erantzun zuzen bat. Gernikan, kentzazpirena. Mikel Amaia. Abesti bat. Hernani 15/4.
Kortatu taldearena. Izaro eta Mikel. Donostia. Izaroren abestia. Azken erantzun zuzena. Ba, komodina. Ba, eza. Eta komodinak dio, Iruña Bulls, beste 90. Gregorio eta Santi, markagailuetara goaz, 780 punturekin zailkatu zarete. Mikel Amaia, 550 aurrera, 450 Izarok eta Mikelek. Soziologoak eta fina gainera, Minuzen ere ondo, ez daude barkatzeko ordea, alamenekoak. Elegik onak eta, Bai, baina zuek ere oso fin, Gustora, hori galdera? Bai, oso ondo. Merezi izan du alegia kafe antzokian goizeko 3etan hartutako erabakiak. Bai. Honek irakazen digu gauza bat, bueno, Miluzera gonbiatuta dagoela mundu guztia ondo pasatzen baita, eta antzokian ordu horretan hartutako erabaki denak direla onak. Danak. Beraz, jarraitu horri, Izaro eta Mikel eskerrik asko. Batzuek. Tortxerre. Hirugarrenez, segidan, aurrez aurre, Gregorio eta Xanti, Mikel eta Amaia, aspaldiko partez, lasai eta eroso, belauntzarrak. Bai. Do? Aldatu dunetik formatu da txiste kontalaria. Bai, ez da? Ja, Gregorio eta Santi Horrelako gehiago, gustora, bai. Arrasto zarrasto, txiste bada. Sufritu eta majo sufritu dute, Mikelek eta Amaiak, Bai. Ze ondo aurre eginda, ondo. Miluzeren alderik gordinena ezagututa. Bai, Horrek alde baduona, eta da, gorputza aktibatu egiten duela. joera bat. Sokatirarako oso aproposa. Begira, erlaxatu da, Gregorio eta Santi. Sokari heldu ere nola ez dakitela. Aprobetxatu, indarrak, erantzuten lehenak zuek, hartu lekua, sokatiraragoaz. Mikel eta Amaia, denbora. Zein herrialdetan egon zen indarrean apartheid erregimen baztertzailea? Sudafrikan. Ego Afrikan, bai. Zein urtetan egin zen Brexitaren erreferenduma Britania Handian? 2019an. 16an, zenbat hilabetek dute erre bat gutxienez haien izenean? 6. Zuzen? Zein kiroletan aritzen da Urko Zumeta Zarauzarra? Futbolean. Rugbyan. Bukatu atxotitza, hiletak gero, salda? Bero. Noski. Ze arte disiplinatan aritzen da Tartean konpainia? Teatroa. Antzerkia, bai. Podiumean, zenbagarren postuko sailkatua jartzen da txapeldunaren ezkerrean? 3. 3. Ze arraun taldeko kidei deitzen zaie Mirotzak? Urdaibai. Orio, zenbat arrautza daude 2 dozena terdian? 30. No. Nola deitzen zaio saskibaloian jokatzen den eremuari? Kantxa. Kantxa. Ze hamarkadatan estrenatu zen Friends telesaila? 80. Ondo. Ze euskal musikarik eramango zaitu Paradisu zinemara? Otxerripiau. Otxerripiau. Zenbat esku dituzte 3 katuk? Bat ere ez. Ondo. Zenbat silaba ditu doministiku hitzak? 5. Oso ondo. Zein da Sardiniako hiriburua? Taiari. Ondo. Nola deitzen da erremonteko partidak hartzen dituen Hernaniko frontoia? Galarreta. Galarreta. Zein da Errusia eta Estatu Batuen arteko punturik hurbilena? Beringo... Bai. Tartea. Bai. Itxasartea hori da. Zein da eguzki izpietatik jasotzen dugun vitamina? D. D vitamina. Ze instrumentu jotzagatik egintzen ezagun Louis Armstrong? Trompeta. Trompeta. Zein aldetan dute volantea Australiako autoek? Ezkerretan. Eskuman, nola zuen izena Prestige ontziaren hondamendiari aurre egiteko Galizian sortu zen plataformak? Nunca maiz. Nunca maiz. Gipuzkoako zein herritan jaio zen Jose Luis Zumeta margolaria? Bilaguenan. Zurbilen, zein da Ezkurdia pilotariaren izena? Imanol. Joseba, zein zuaiz mota da Gernikako arbola? Aritza. Aritza. Zenbat kubitu ditu gizakiak? 2. Nola idatziko zenuke 35 zenbakia erromatarrez? Isa bost. Ez, V behar dugu eran. Gipuzkoako zein hiritan dago San Martingo merkatua? Donostian. Donostian, ondo. Zodiakoko zeinuren irudia dira arrainak? Piztiz. Do. Ze animalia lotzen dugu bakearekin? Usoa. Do. Ze hiriburutan dago ibiltaria izeneko eskultura? Iruñan. Gasteizen dago, ze ibaik zeharkatzen du Tolosa? Horiak. Horiak. Zein materialekin egiten da normalean tobera musika tresna? Egurrez. Burdinez. Nabarnitzen bazaude, ze lurraldetan zaude?
Bizkaian. Bizkaian. Zenbat pedal ditu birentzako tandem bizikletak? 4. 4. Zein da munduko itsasorik gaziena? Illa, itxasilla. Ondo. Nongo hiriburua da Sofia? Bulgaria. Zuzen. Zein da Danimarkako hizkuntza nagusia? Danamerkearra. Danesa. Daniera, alegia, ondo. Nondik mozten duzu bitan berdin banatzeko? Erditik. Ondo. Jarraitu ieskideren abestia, noizbait, nolabait? Nonbait. Nonbait. Gorputzeko ze ataletan daude metatartxo ezurrak? Hankean. Oinean. Oinean. Ze motatako negozioek egin dute ezaguna Estatu Batuetako Las Vegas hiria? Kasinoak. Bai. Kasinoak. Ze urtetan sortu zen, Euskaltzaindia? 1979. 19 osatu atxatitza zer ikusi hura? Ikasi. Ondo. Zein da Koreako dirua? Wona. Wona. Zein zenbaki du kartetako txotak? 10. Ondo. Dominez gain, ze aztertzen du numismatikak? Txamponak. Txamponak, ondo. Zenbat dorre daude xake partida batean? 4. Ze fruitu ozpindu da Japoniako umeboxia? Arana. Ondo. Ze egun ospatzen dute Ibarren, azaroaren 30ean? Paso. San Andres, atzo asteartea bazen ze egun izango da etzi? Osteguna. Ostirala, zein da 74 zenbakiaren errokarratua? Atzo asteartea bazen, etzi, gaur asteazkena da, txaloelo albitalde! Mikel eta Maia hortxe irriste egin digu, iristen dalako momentu beta hau segunduko doala. Entzun, ze sokatirak ikusten horitzen aspaldi honetan, ze lehiak idonak zarien danok? Mikel eta Maia pena, merezi zuielakon finaltxu bat egitie, ia burrenguen posible dan hau pasuek! Gregorio eta Xanti finalean, Xanti gimnasiora egunero joaten omen da, Gregorio ere, bai orain? Bai. Hau da, hau, Sokari tiraka jardun beharra. Bai. Eta beti finalera. Eta beti zakuaren atarian, Erne, gaur, pesak ere egiteko pixua daukata. Jokoan ditugu, 105.000, 575 euro. Ni badiot, Jose Miguel, zuek dioze? Barandiaran. Barandiaran institutua oso, bo! Lehi batik! Zeru, Miguel Jose esango duta, ez? Ondo, publiko ondo zainduta, bikain. Etxeko ideialdia, finalaren unea iritsi da aplikazio batara, eta azkarrenak saria izango du. Eta aztekonenak bebai. Gregorio Santi, zer romantze daukagun guk zuekaz azken aldi honetan? Zazpizaio? Zazpizaio. Finalean zer romantze dugun zuekaz. Hizkuntza romantzea esan da? Bai. Zer da? Latinetik datozten. Bai. Esate baterako... Euskara? Euskara ez noski? Baz, gaztelania. Gaztelania bai, frantsesa bai. Inglesa agian ez. Baina hoik ez dituzue jarriko. Gregorio Santi sorteon. Erromantzeak eluke graziari bestela. Adi danok, hizkuntza erromantzeak dira, hau da, latinetik datozenak. Denbora. Nederlandera, bai edo ez? Magiarrera. Aramera. Ez. Liguriera. Bai. Errumaniera. Dalmaziera. Ez. Txabakanoa. Bai. Korsikera. Bai. Eiakera. Ez. Gujaratera. Bai. Greziera. Geldik? Ez eman ez. Ez? Eta egiaztatu egingo dugu, ikusteko ikusgarria izan da, biakatz. Bai. Ordunik, A ber. zein esan dugu. A ber, Eiakera pasa. Nik uste kosik ere igual ez. Bada, ez da, bai. Kendu igual. Kendu, venga, eta abezatu, ikusten dugu. Eta besten bat. Beste bat sartu. Bai, txe. Eiakera sartu, Lau baizki, orduan. Eiakera Eiakera berriz,
Eta zein, moitxu dugu? Txabakanoa. Liguriera moitxu dugu, ez? O ez, aramera. Aramera. Eta hemen bi moitxu behar ditu. Korsikera kendu dugu. Korsikera emetze hone. Vale. Aramera ez da. Orduan behar dugu, kendu. Ondo ikusi. Bai. Pues Majerra ez, aramera dalmaziera sartu. Bai. Eta kendu korsikera... Korsikera kenduko dugu? Bai, venga. Bai, estatu. Eta alrebez goiztela guajira. Biakatz? Orduan, hau honea pasa, eta korsikera bai. Eta hola. Bi moitxu. Bai, eman bai zai. Bai, eman, zerbait eman. Bai, ez, jazta. Jazta. Hortuta. Azken segundoak. Gregorio Santi. Oso azkar egin duzue. Bai, baina... Aldaketa guztiak eginda, eta denpora gortuta, urrezko galdera. Gregorio Santi, gaur egun, 10 eta 15 milioi hiztun inguru dituzte bik denbora. Rumaniera? Bai. Bai, hombre. Bai, vale. Eta, a ver, greziera ez, 10.000 eta txipraten ez, lehen aldera ez dara, magiarrera, oida, bai, magiarrera, Hungrian 10 milioi baino gehiago ongo, jazta. Hungrian? Bai, ba hori. Bai. Gregorio Santi, zemoduz? Azken aldaketak ikusten ibili gara, Korsikera azken aldaketetako bat, Txabakanoa, Dalmaziera, Errumaniera, Liguriera, zuzenak dira? Erromantzeak denak. Liguriera, Italiako hizkuntza, Errumaniera, hitzen 175 latinetik etorritako baititu, Dalmaziera egungo Kroazia, Montenegro, Albania iparralde inguruetan, eta Txabakanoa nagusiki gaztelaniatik sortutako Kerol hizkuntza da, Filipinetakoa. Azken aldaketak, Korsikera eta Gujaratera. Izan dira, hortzu hili gara, Greziera, Eiakera, Aramera, Magiarrera, Nederlandera, ezezko eremuan zuzena da? Nederlandera, jatorri Germaniarra duena, Magiarrera hizkuntza uraldarra da, Aramera hizkuntza semitikoa, Eiakera, Ameriketako berezko nadene hizkuntzetako bat, eta Greziera, ez da erromantzea, lekukutasun zaharrenetakoak dituen hizkuntzetako bat. Hizkuntza erromantzea dela, esan dugu Korsikera zuzena da? Korsikakoa. Gujaratera, ez dela Ondo, porque moitxu indau, ez? erromantzea zuzena da? Apasuek! Horrekako osatuta. 500 euro! Bale, zuek urduri, eh? Bai. Bale. 11 osatu dugu, Gregorio Santi. Benetan ikusgarria izan da, zuek lanean ikustie? Bizkor, Bai, eta hasieran jartzie, eta, bueno, ikusten da, gauza batzutan ze jakintza. 105.000 eurotik gora miluzeko zakuan, Gregorio eta Santi. Plazer bata finaletan zuekin bat egitea. Erakustaldiak izate ditugulako 1 euro. Gaur egun, 10-15 milioi hiztun inguru dituzte bik galdetu dugu. Gaur izerreditan gauz. Gregorioak ez dio? Bai, gaizku lertu dut galdera ustet. Zeu lertu zu? 10-15 milioi baino gehiago. 10-15 milioi hiztun inguru. Ja. Magiarrera. Aukeratu dugu, erantzunen artean. Zuzena da? Sierra San. 13 milioi hiztun inguru ditu. Hau la leche. Ta? Pentsatze dugu Greziera dala. Bai. Uste 12 milioi inguru diela. Bai. Greziera uste dut 12 milioi inguru direla. Errumaniera bada, 105.575 euro. Gregorio Santi,
Errumaniera, zakua, jokoan, adi danok, zuzena da? Greziera, bez! Greziera, 12 milioi hiztunekin! Gregorio da Xanti!